Herritarrek izen emateko EPEA eta Bilboko kafe antzokian egindako ekitaldi baten bidez abiarazi dute euskararen aldeko ariketa sozial erraldoian izen emateko EPE hori. Erakundeetako, sindikatuetako eta euskalgintzako ordezkari ugari bildu da kafe antzokian izena emateko epealdiaren irekiera ekitaldian bat. Mirari Martiarena eta Kepa Errasti aktoreek egin dituzte aurkezpen lanak eta aurreko euskaraldietan izandako esperientziaz eta ariketa sozial horren garrantziaz galdetu diete Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburu Bingen Zupiriari, Nafarroako Gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilari Ana Ollori eta Euskaltzaleen topaguneko lehendakariari Kike Amonarrizi. Azaroaren 18tik abenduaren 2 egingo da Euskaraldiaren 3. edizioa eta dagoeneko aho bizi eta belarri prest gisa parte hartu nahi duten herritarrek izen emateko aukera dute ostegun honetatik aurrera. Goiatzurkijo Euskaraldiko koordinatzailea izan da gaur gurean, gonbidatu nagusi gisa. Entzun nola aritu den aurtengo edizioaren helburuez. Hartzearen ideia horretan, aurreko edizioa aipatu dutez, egoera oso zailan egin genuen, harreman sozialak oso mugatuta, entitate asko itxita, ezin elkartuak, kalean ere ezin ginen egon, eta hori berreskuratu nahi dugu, ez? Kalean egon nahi dugu, Euskaraldia ikusgarria egin nahi dugu, eta uste dugu hori ere importantea dela ariketa egiterako orduan, ez? Bestelako lerroburuekin jarraiki, Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza eta garraio sailburuak baieztatu du abiadura handiko trenaren eta Burgosko goi ordokiaren arteko lotuneak ez duela salgaien garraiorik aurreikusten. Hori izan da baina Lakuako gobernuek gehien erabili duten arrazoietako bat trenaren obra babesteko. Izan ere, bere garaian Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak inosokeritzat jo zuen Burgoserako abiadura handiko trenak salgaien garraioa aurreikusi ez izana. Inigo de la Serna orduko sustapen ministroak 2017aren amaieran ziurtatu zuen bezala. Horri guztiari gehitu behar zaio 2019tik 8 milioi euro ordaindu direla orain berregin beharko diren azterketa teknikoetan. Europako sarearekiko loturari dagokionez ezaguna da Parisen jarrera, ez baitu lehentasunezko konexio hori aintzat hartzen eta Euskal Y-a homologatzeko moduko konexiorik gabe uzten du. HTren aurkakoek beti adierazi zuten merkantziak garraiatzeko aukera koartada eskas bat baino etzela, zentzurik ez zuen obra bat justifikatzeko. Honezkero, esandako guztiaren ondoren, inbertitutako diruaren egindako obren eta pilatutako atzerapenen ondoren, AHTek merkantziarik garraiatuko ez duela baieztatzeak erabateko zuzenketa suposatzen du zalantzasko proiektu baten aurrean. Bestaldetik, greba egun handia dute gaurkoa Ipar Euskal Herrian. Frantziar estatuan egin den greba eta mobilizazio deialdiak Euskal Herrian bere isla izan du. CGT, FSU, LAB eta Soliders sindikatuek langile, langabetu, pentsiodun eta ikasle guztiei zabaldutako deialdian. Mobilizazioi dagokienez, Baionan izan da hitzordu nagusia, goizeko 10:30 tren geltokitik abiatuta. Donapalekoa herriko etxearen aurrean ere elkarretaratzea egin da, kasu honetan 11:30. Sindikatuek Emmanuel Macronen gobernuaren murrizketak eta erretreten erreforma salatzearekin batera lansarien handitzea, zerbitzu publikoaren azkartzea eta lan denboraren zein pentsio adinaren apaltzea aldarrikatu dituzte. Geldialdiak gainera hainbat sektoretan izan du eragina. Garraioari dagokienez, sare pribatu eta publikoak bat egin du grebarekin. Eskoletan ere lan uzteetara batu dira eta funtzionarioek ere egin dute greba. Horrek zerbitzu publikoetan eragin handia izan duelari. Eta abuztuan etenaldi bat izan zuen KPI kontsumo prezioen indizearen gorakadak Hego Euskal Herrian. 10,7tik 10,5era jaitsi baitzen urte arteko hazkunde tasa. Irailean beste koska bat egingo duela behera iradokitzen du INEk gaur goizean aurreratutako datuak. Espainiari dagokio datua, baina inflazioa oso antzekoa da bi eremuetan. Horrela Espainian 1,5 murriztu da inflazioa, abuztuko 10,5tik iraileko 9,9. Igoera oso handia da,
baina hala ere maiatzaz geroztiko txikiena da. Inflazioak uztailean jo zuen goia 10,7 izan zen. Orduan azpiko inflazioa aldiz, elikagai freskoen eta energiaren prezioen bilakaera aintzat hartzen ez dituena 2 apaldu zen, 6,2raino. Foro sozial iraunkorrak nabarmendu duenez lakoari eta beste eragile batzuei dagokienez zeregin nagusia da EAen zigorra betetzen ari diren presoak birgizarteratzeko ibilbideak definitzea. Urte bat betetzear da Eusko Jaurlaritzak espetxeen gaineko kudeaketaren eskumena eskuratu zuela, Aieteko nazioarteko konferentziaren 10. urteurrenaren atarian gauzatu zena. Asteon, egin du Justizia Sailburuak eskualdatzearen inguruko balantzea eta gurean Agus Hernan Foro Sozialeko koordinatzaileak heldu dio gaiari egiteke dauden beharrei erreparatu die. Oraindik martxan dagoen salbuespen politikaren neurri batzuk, adibidez, preso 70 urtetako presoenak edo bizitak eta deien kontrolak, baina batez ere, bai, uste dugu ailegatu dela ja momentua, tipologia horien presoen bergizarteratzearen prozesuak definitzeko eta adosteko. Kataluniara begira, Per Aragonez Kataluniako presidenteak Jordi Puigneró Generalitateko presidente ordea kargugabetu du, harenganako konfiantza politikoa galdu duelako. Presidenteak azaldu duenez, Puignerok ez zion jakinarazi Junts per Kataluniak konfiantza arazo batera aurkezteko eskatuko zion, ikuste duelako ez dela gobernu akordioa betetzen. Ari gaineratu du Junts per Kataluniak Eskerra Republikanarekin batera osatzen duen koalizio gobernuan jarraitzea nahi duela eta jakinarazi du esperoan gelditzen dela alderdi horrek Puigneró ordezkatzeko pertsona bat proposa dezan. Hori bai ohartarazi du presidente ordearen eta politika digitalerako eta lurraldetasun politiketarako kontseilariaren kargua hartuko duenak elkarlanerako borondatea izan behar duela. Horrez gain, Kataluniako gobernuko presidentetza kontseilari Marta Vilagrak esan du ez dituztela aurreratuko hauteskundeak eta gobernuak aurrera jarraituko duela Junts per Kataluniak erabakitzen duena kontuan izan gabe. Eta nazioarteko kontuekin jarraiki, egin dituzte nazio batuen erakundeak eta mendebaldeak zilegitasunik ematen ez dizkien galdeketak Errusiak Ukrainan partzialki okupatutako eremuetan eta bozketa horietan Errusiako Federazioarekin bat egitearen alde bozkatu dute nabarmen. Orduan lurralde horiek anexionatzeko pronto da Kremlin 2014an Krimeako penintsularekin egin bezala, bada galdeketen arira Errusiari presioa handitzeko eskatu du Ukrainak. Kieven arabera, Errusiaren inbasioko beste krimen bat dira egindako bozketak, ordea Donetsk, Luhansk, Zaporizhia eta Kersoneko lider errusiazaleek anexioak gauzatzeko galdegin diote Putini. Horrekin lotuta, AEBek ebazpen bat aurkeztuko du Nazio Batuen erakundearen segurtasun kontseiluan eskatuz kontseiluko kideei ez aitortzeko anexioak. Halere Errusiak kidiraunko den neurrian beto eskubidea du organo horretan. Vladimir Putin Errusiako presidentea bihar da sinatzekoa Moskuk Ukrainan partzialki okupatutako eremuak anexionatzeko hitzarmenak. Hori jakinarazi du gaur Dmitri Peskov, Kremlineko bozeramaileak egunero egiten duen prentsa agerraldian. Joan den ostiraletik asteartera egindako galdeketen ondoren, anexioa formalki gauzatzeko eskatu zioten atzo Putini, Kerson, Zaporizhia, Donetsk eta Luhansko lider errusiazaileek. Eta nazioartetik gurera bueltan, Olatz Perez de Viñaspre gasteiztarrak bigarren Gladys saria jaso du emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. 11 telebistak irabazlearekin egoteko aukera izan du eta besteak beste azpimarratu digu informatika munduan erreferente falta sumatzen dela. Nik uste referenteak behar diela. Referente ez bakarrik emakumezkoak, pertsona normalenak. Estereotipoiek apurtu behar dira. Informatikarion lana ez da mundutik aislatuta egiten zuen lan bat. Taldean lan egiten da bereziki.
hirugarren agurra izango du ertzainak taldeak eta diotenez, baita denetan azkena ere. Bi kontzertu joko dituzte horretarako 2022ko abenduaren 16an izango da bata Barakaldoko Beken eta urtarrilean bestea Gasteizen urriaren 5ean jarriko dituzte Barakaldorako sarrerak salgai eta 29, 40 eta 45 euroan egongo dira. Urriaren 4an Kutxabankeko bezeroek aurresalmentan eskuratu ahalko dituzte eta horregatik sortu da nahasmena datekin hedabideetan. Iñaki Garitaun handia ertzainak taldeko abeslaria da. Festa polit bat antolatzeko, sortzeko eta guztion artean partekatzeko. Euskaldunaren harira, nik uste helburu nagusienetako bat badala, eta orain tokatzen zaiguna da guzti hori betetzea eta gauzatzea, ez? Arratsaldeon, osteguneko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Zabalik dago jadanik aurtengo Euskaraldian herritarrek izen emateko epea nork bere buruari jotako erronken bidez lorpen txikien batuketa. Erdiestearen garrantzia nabarmendu dute antolatzaileek. Turei dagokienez aipatu dugu ere, Eusko Jaurlaritzak onartu du Gasteiz eta Burgos lotuko dituen abiadura handiko linea bidaiarientzat mugatuta egongo dela. Merkantziarik eraman gabe. Udane Arbeo. Eusko Jaurlaritzak onartu du Gasteiz eta Burgos lotuko dituen abiadura handiko linea bidaiarientzat mugatuta egongo dela. Merkantziarik eraman gabe. Merkantziak egungo linearen trazadura erabiliz eta beharrezko egokitzapenak eginez egingo direla adierazi du. Kontua da 2017ko abenduaren 28an orduko sustapen ministro Iñigo de la Sernak iragarri zuela Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linea bidaiarientzako bakarrik izango zela. Eta hurrengo egunean Iñigo Urkullu lehendakariak ironiaz esan zuen hori inozokeria bat zela. Eta ziurtatu zuen bere gobernuak ez zuela onartuko, azpimarratuz garraioak mistoa izan beharko lukeela. Madrilek eman dituen urratseko ordea bidaiarientzako zirkulazio bakarra baieztatu dute eta orain Jaurlaritzak ere ziurtza jo du. Testuinguru horretan EH Bildu galdetu du ea 2017an lehendakariak zergatik zioen inozokeria bat izatea espero zuela. Horren aurrean Iñaki Arriola Garraio sailburuak adierazi du galdera horren erantzuna ez dagokiola bere sailari. Atzera begira jarriz Gasteiz eta Burgos arteko abiadura handiko linearen proiektuak hainbat aldaketa izan ditu urteetan zehar, baina azken aldaketaren ondorioz lehendik egindako eta jakina bere garaian fakturatutako lanak lizitaziora atera behar izan dira. Pankorbo eta Iruña Oka arteko zatia esaterako lizitaziora atera da 13,75 milioi euroko aurrekontuarekin. Aurretik esleitu ziren 9 milioi euroen eta dagoeneko ordaindu diren 8 milioien aurrean. Horrek esan nahi du Espainiako gobernuak ordaindutako 8 milioi horiek alferrik gastatuko zirela. Bestalde gero eta gehiago dira Euskal Idelakoa uharte bat izango dela dioten ebidentziak. Hegoalderantz egunen batean bidaiarientzako linea inauguratzen denean ezingo diren merkantziak igaro. Bien bitartean iparralderantz pertsonek ere ez dute garraiorako aukerarik izango, Parisek mugako batasuna atzeratu duelako. Greba eguna da gaurkoa Ipar Euskal Herrian, sindikatuek Emmanuel Macronen gobernuaren murrizketak eta pentsioen erreforma salatzearekin batera lan sarien handitzea, zerbitzu publikoaren askartzea eta lan denboraren zein erretreta adinaren apaltzea aldarrikatu dituzte.
jendeak prekaritatean eroriko da edo pobrezian, eta nire ustez hitz hori erabili behar da, pobrezian eroriko da jendea. Eta beraz, haserre hori nola lortzen dugu bilakatzen, borrokatzeko zerbait, eta ez haserre izaiteko enpresatik edo etxetik. Baina, arereo, aitortu behar da, gaur egun greba egitea, ez da beti erraz, lantxariak biziki apalak dira, eta denok ezin dugu lan uste bat egin biziki zaila baita lantxari tipiekin. Beraz, tresna berri batzuk asmatu ditugu, eta haserre hori bihurtu behar da zerbait justuki gauzak aldatzeko, eta benetan nire ustez hori pasako da karrikatik, ez da beste tokirik haserre hori plazarazten. Aspaldidanik lan munduaren kontra ari dira bai gobernu hori eta bai aintzinekoak. Beti importantea da karrikarat jaustea. Bai, erretreta ikusiko dugu noiz berriz mainan ezarriko dutera segur da. Eta bai, presioen igoeren araberaz eta internazionalen egoeraz ara ere egoeraz. Bai, beti importantea da karrikan izaitea. Lantzariak aipatuta hegoaldeko langile publikoek erosteko ahalmena galduko dute. Aurten ere sindikatuek jakinarazi dute langile publikoen lantzaria 2,5% igo nahi duela Espainiako gobernuak datorren urtean, eta 2010etik Madrilek finkatzen duenez Espainiako estatuko administrazio guztietako langile publikoen soldata igoera, Hego Euskal Herrikoek ere igoera hori bera izango lukete. Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak proposatu du 2022an egin zuen 2% igoera, beste 1,5%koarekin osatzea, 2023an lantzariak 2,5% igotzea eta 2024an 1,2%. Horrez gain, 35 orduko lanaldiak sakontzeko aukera eskaini die langileen ordezkariei eta baita barne promoziorakoa eta mugikortasunerako hobekuntzak ere. Pedro Azpiazu, Jaurlaritzako Ogasun sailburuak iragarri du Madrilen agindua beteko duela eta Nafarroako gobernuak berriz 3% igoerarekin ari dela prestatzen aurrekontuak, baina espero da Iruña ere Madrilen adosten den kopurura batzea azkenerako. Eta aurrekontu ez, Nafarroako gobernuak 2023 urteko aurrekontu orokorrak parlamentuko taldeekin negoziatzeko prozesua hasi du. EH Bildu eta Ezkerra taldeek parte hartu dute bertan, baina ez nabarrasumak. Inpresio honekin atera dira gobernua eta parte hartu dutenek alderdiek. Intensoak izango direla aurreikus dezakegu. Momentu hontan rezeptibidadea ikusi dugu gobernuaren aldetik, ez gara gai zailetan gaur sartu, esate baterako fiskalitatearen inguruan, ze hor jakin badakigu zailtasunak izango ditugula. Suhiltzaileak aktualitate ditugu gaur berriro. Nafarroako parlamentuan gobernuari egindako galderek eta zerbitzuarekin kontatu gabe. Nafarroako gobernuak antolatu dituen suteen inguruko solasaldiak aitzaki hartuta, Inigo Balbas Labeko ordezkariarekin egoteko aukera izan dute Nafarroako kideek, guzti honetaz eta suhiltzaile zerbitzuaren egoera hitz egiteko. Nafar gobernuak suteen inguruko mahai inguru bat antolatu du ostiral honetan eta ez ditu Nafarroko suhiltzailean gonbidatu bertara,
ze balorazio egiten duzu honen inguruan? Oso larria da, ez? Salagarria gainera, pasa dugun uda ondoren, gure zerbitzuak ez izatea gaitasuna olako jardunaldi batzuetan parte hartzeko eta hori bakarrik, eta antolatzeko ere. Egoerani aurre egiteko, idei oso simplea. Nafar gobernuak serio hartu behar du zerbitzu hau eta egin beharrakoak egin behar ditu. Mercedesek ibilgailu elektriko eredu berri bat ekoitziko du gutxienez Gasteizen duen lantegian. Gama altuko monobolumen bat izango da eta 2025ko lehen hilabeteetan irtengo dira lehen aleak. Enpresak ez du ofizialki baieztatu, baina sektoreko iturriek ziurtzat jotzen dute eta Emilio Titos Gasteizko plantako zuzendariak dagoeneko eman die erabakiaren berri 200 arduraduni. Bestaldetik zientzia arloan esan dugu lehenago ere, Olatz Perez de Viñaspre gasteiztarrak jaso du bigarren Gladys saria. Olatz Perez de Viñaspre Garralda Gasteize jaio zen 1987an. Ibilbide akademikoari dagokionez sistemen informatikan ingeniari teknikoa eta informatikan ingeniaria da. Ondoren hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduko masterra egin zuen, eta jarraian hizkuntzaren azterketa eta prozesamendu doktoretza programa bukatu zuen. Gaur egun irakaslea txikia da EHUko informatika fakultatean eta ikerketa munduan ere dihardu. Bada emakume teknologen ikusgarritasunaren eredu izateagatik, bigarren Gladys saria jaso berritan Hamaika telebista Olatz Perez de Viñasprerekin izan da. Jakinarazi zidatenean urduritasunez hartu nun, kriston postasuna, eta liberen arduratik, ez? Bilatzen dunako erreferente horiek sortzea eta horriek suposatzen du kamera aurrean jarri behar izatea baita ere, ez? Arduratik, baina alda ere pozik. Ikusi delako, eukidu hori hartzuna, sari honek, eta hori da bilatzen zuena. Testu ingaratu behar da pixkat gehiago, gutxikia ginenean ez zegoen ordenagailu bat etxe guztietan, ez? Eta gogandakat amak ekarri zunean lehenengo ordenagailura etxera, goia pixkat koskortuta bageundela, ez? Eta lehenengo bideojokok eta, zan, Microsoft 95, Windows 95 eta MS2 jolasak, eta arkaikoak. Eta nahi guztau, baina hola, erabiltzaile bezelara guztau. Eta 14 urte ingurukin, nik informatik ikasen. Jakin gabe zertzan, programatzea zertza, ezerrez. Eta nik uste buru gogorkeriagatik hasi nitula informatika ikasketak. Azken urten bai sartu zitzaiala paniko, batxillerre bin, eta ez bazait gustatzen, ez beti oso garbi eukidet informatika ikasen nahi nula, baino. Eta ez bazait gustatzen, eta amak zentzean lasai, aldau. Eta lasaiago hasi eta gustau. Asko gustatu eta orain arte, oso gustora hartutako erabakiarekin. Berriz hasiko banintz berriro informatika ikasketak ingo nituzke bai. Egia da oso mundu maskulinizatua dela, ez? Klasean ere ikasten genunean,
Nerekin batera hasiko ginen klasen 3 bat neska, bukatu gurekintakok 2. Ni ondo eroso sentitu naiz, ez naiz inoiz jokos kanpo sentitu. Nik uste referenteak behar diela. Baina referente ez bakarrik emakumezkoak, pertsona normalenak. Estereotipoiek apurtu behar dira. Informatikarion lana ez da mundutik aislatuta egiten zuen lan bat. Taldean lan egiten da bereziki, eta beti aiza ez, zure realidadea ezagutu behar dezu, ingurua ezagutu behar dezu, eta hori oso importantea da. Orduan nik uste apurtu behar ditugula ditugun estereotipoiek erreferente berriak sortzen. Emakumeak bai noski beharrezkoa dira, porque gehienak gizonezko bezala erakusten dizkigute, baina hoxe, humanizatu behar dira gehiago informatikariak. Musika arloan Ertzainak taldeak Beken eta Gasteizen joko ditu azken 2 kontzertuak, abenduaren 16an bata eta urtarrilean bestea. Barakaldorako sarrerak urriaren 5ean jarriko dituzte salgai eta Arabako saioa bilduagoa izango dela iragarri dute. Eta horrela heldu gara albistegiaren bukaerara. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Gero arte. Ertzainak taldeak momentuz ez gaitu pakean utziko. Ez dago ilusio faltzurik, Gari, Josu eta Atzanpi oholtzara itzuliko dira. Ertzainak taldeak azken 2 kontzertuak joko baititu Bilbon eta Gasteizen. Asmoa, noski agurrau nahi dugun moduan betetzeko, holako Euskal edo gure ondarearen festa bat antolatzea. Ez, gu aitzaki bat baino ez ge. 2019an Euskaldunian eta Bilboko kafe antzokian eskaini zituzten kontzertuetan zein ondo pasatu zuten gogoratuko dute. Kriston martza egon baitzen. Euskalduna ikusi izan bezala da sortzea emozio kolektibori. Hori behin ikusita garbi geratzen da helburua hori baino ez dela. Zergatik hor sortzen den indar berezi hori eta sortzen den esperientzia ezinbestekoa da. Hainbeste urte Ertzainak taldea barik oharkabean etorritako 40. urteurrenarekin batera, 3. agurra egingo dio 80 hamarkadako taldeak, oraingoan gainera Atzanpi taldeko baterekin batera betiko agur esango du Ertzainak taldeak. No pude hacerlo antes, entonces ahora pues me hace mucha ilusión recuperar ya también otra vez todo. Un reto también para ver si podemos transmitir lo que transmitíamos en aquellos tiempos. Abenduaren 16an Barakaldoko Beken milaka lagun bilduko duen kontzertu ahaztezina eskainiko dute. 574 taupada baino gehiago entzuteko modukoa izango da. Saiatu gara behintzatele kontzertu bat oso leku handi batean egiten. Azkena bada, izan behar da guztiontzako aukera emoten duen kontzertu. Urtarrilaren hasieran aldiz Gasteizen paratuko dira oraingoan lagun arteko emanaldia egiteko. Zor bat geneukan Gasteizko hiriburuarekin eta iruditu zitzaidan niri behintzat izan zala amaiera faltsu bat. Urriaren 4an sarrerak aurre salmenta bidez eskuratzeko aukera izango dute soilik Kutxabankeko bezoroek. Urriaren 5ean aldiz sarrerak ertzainak.eus atarian jarriko dira salgai. Dantzak jarraituko du Bilbon eta Gasteizen. Euskal herritarrek zuaren gainean dantza egiteko azken aukera izango dute.